Etxea nahi zuen elefantea. Bazen behin elefante bat. Etxea nahi zuen. Euria eta hotz egiten zuen eta gordetzeko nahi zuen. Ibili-bilian basora iritsi zen eta barraskiloa ikusi zuen. Barraskilo, nola egiten da etxea? Galdetu zion elefanteak. Ez dakit, ni etxearekin jaio nintzen, erantzun zion barraskiloak. Joan eta joan, txoria ikusi zuen eta... Txori jauna, nola egiten da etxea? Galdetu zion elefanteak. Etorri eta ikusi, erantzun zion txoriak, bere abia egiten zuen bitartean. Elefantea begira egon zen eta gero adarrak hartu eta abi handi bat egiten hasi zen. Elefante gaixoa. Abia bukatu eta sartu zen, baina jauzi zen. Ibili eta ibili, untzia ikusi zuen, eta honela esan zion. Untzi jauna, nola egiten da etxea? Mendian dago nire etxea, etorri eta ikusi, erantzun zion untziak. Elefantea untziarekin joan zen. Ikusi zuen eta etxea egiten hasi zen. Lurra atera, mendia ikaran jarri zen. Zulo oso handia behar zuen. Orduan, untzi guztiak, azeriak eta erdiak irten ziren eta honela esan zioten elefanteari. Mesedez, elefante jauna, mendi osoa hautsiko duzu eta erori egingo da. Elefantea gelditu egin zen. Zuhaitz baten azpian eseri eta negarrez hasi zen. Gizon batek ikusi zuen eta esan zion. Zergatik ari zara negarrez? Hotz egiten du eta nik etxe bat nahi dut, baina ezin dut oso handia naizelako. Etorri nirekin herrira eta jende guztiaren artean zure etxea egingo dugu, esan zion gizonak. Elefantea gizonarekin joan zen herrira. Han, etxe handi eta polit bat egin zioten. Orain, trankil eta pozik bizi da. Euria eta hotza egiten du, baina elefantea bero-bero egoten da barruan.